Garen indarra da, 4 eserlekutik 6 igarota. Nafarroan ere EH Bilduk eserleku bat irabazi du, eta giltza izango da gobernu aurrerakoia erdiesteko. Kaixo eguerdion, argazki aldatu da hainbat udalerritan, bere egin arren EAJak bere nagusitasunari eutsi dio Bizkaiko udalerri nagusietan. EH Bilduk 4 herrialdeetan egin du gora eta alkatetza garrantzitsuak eskuratu ditu edo eskuratzear da. Euskal Herriko lehenengo indar politikoa bihurtzear dago Hego Euskal Herrian, ikusi. Hauteskunde municipala baino gehiago gertatu da Hego Euskal Herrian. Gaur, ziklo aldaketa baten lehen urratsa eman da Hego Euskal Herrian. Ezker independentista Euskal Herri osoa kontuan hartuta lehen indar politikoa da. Euskal Herri osoan kontuan hartuta lehen indar politikoa gera. Ezker independentista lehen indar municipalista da Euskal Herri osoan. Eta Euskal Herria Bildu gaur emaitzarik hoberenak lortu ditu bere ziklo elektoral guztia kontuan hartu. Beraz, mila esker guztioi. Gipuzkoak erabaki du gobernu aurrerakoi bat izatea. Euskal Herria Bilduren lidergoa izango duen gobernu aurrerakoi bat izatea. Eta nik neuk burutuko dudan gobernu bat izatea. Ez naiz nekatuko zorionak esaten eta eskerrik asko esaten. Bizkaian EAJ nagusi da oraindik orain, hala ere atzera egin dute jeltzaleek eta hainbat herritan EH Bilduk alkatetza lortzear da. Hala ere alderdien arteko itunak giltzarri ekainaren 17 arte itxaron beharko da hori argitzeko. Bizkaian EAJ nagusitzen da, hala ere jeltzaleek atzera egin dute eta EH Bildu gainera hainbat alkatetza lortzear da. Aipatu bezala, Bizkaian lehen indarra EAJ da, bozken 35%, ondoren EH Bildu dago, bozken 25%, hirugarren indarra berriz, PSE da, 15%, jarraitzen dio PP, 7,8%, eta azkenengo indarra Elkarrekin Podemos da, bozken 6%. Baina Hego Euskal Herrian bezala, joera argia ez da, EAJak bera egin du eta EH Bilduk berriz gora. Eta jeltzaleek alkatetzak galditzakete hainbat herritan gainera eta bestalde EH Bilduk hainbat alkatetzari eusteaz gain hautetziko kopurua ere handitu du eta gainera koalizioa abertzaleak hainbat herritan gehiengo osoa lortu du. Adibidez, Plentzian, Lemoizen, Sodupen, Alonsotegin eta Fruizen. Eta bestalde Durangon esaterako bi zinegotzi gehiago lortu ditu EH Bilduk eta Galdakaon berriz 3 gehiago lortu ditu eta ezkerraldean ere zinegotzi kopurua handitu ditu koalizioak. Eta PSek berriz gehiengo osoa lortu du Portugaleten, hau da Mikel Torres alkateak gehiengo osoa lortu du Portugaleten. Baina alderdien arteko itunak giltzarri ekainaren 17 arte itxaron beharko da, aginte makila nork hartzen duen argitzeko. EAJak nabarmen egin du bere hauteskunde hauetan, baina bere nagusitasunari eutsi dio Bizkaian. Hemen Andoni Ortuzar EAJako lehendakariaren adierazpenak. Ez da inbeste, beste alderdi batzuek gora egin izana, baizik eta Eusko Alderdi Jeltzaleak behera egin duela, eta aintzat hartu dugu. Eusko Alderdi Jeltzaleak argi eta apal adierazten dio iritzi publikoari hautesleek gaur herriko udal eta foru erakunde askotan eman dioten lidergoa hartuko duela. Gainera, beste alderdi batzuekin elkarrizketa politikoari eutsiko diogu udalak, batzar nagusiak eta aldundiak ahalik eta modu sendo eta egonkorrean ezartzeko. Eta hauteskunde eguna lausotuta geratu da krimen matxista batengatik. Izan ere, 32 urteko emakume bat hildu haren bikotekideak Gasteizko aparta hotel batean.
Biktima Maialen izeneko arabarra zen eta indarkeria zantzuekin hilda aurkitu dute igande eguerdian Gasteizko aparta hotel bateko gela batean. Itxura guztien arabera, neska atzo larunbata arratsaldean hil zuten eta haurdun zegoen bikiak espero zituen. Emakumeak 3 urteko alaba bat zuen eta adingabeak 12 ordu baino gehiago eman ditu gelan amaren gorpuaren ondoan. Hainbat ertzainek erreskatatu duten arte. Adingabea osasun zentro batera eraman dute. 2 asteren bueltan jazo den bigarren hilketa matxista da emakume arabarrarena. Hilketa salatzeko protesta abiatu du Gasteizko udalak goizeko 12etan eta datozen orduetan elkarteratzea espero da mugimendu feministak deituta. Bestetik, orain jakinda Espainiako hauteskunde orokorrak uztailaren 23an ospatuko direla. Hala iragarri du Sánchez presidenteak, gorteak desegin eta hauteskunde orokorrak aurreratuko dituzte. Hona hemen presidentearen hitzak Moncloa jauregitik. Seré breve y trataré también de ser muy claro. Acabo de mantener un despacho con Su Majestad el Rey, en el que he comunicado al jefe del Estado la decisión de convocar un Consejo de Ministros esta misma tarde para disolver las Cortes y proceder a la convocatoria de las elecciones generales en uso de la prerrogativa que la Constitución atribuye al presidente del Gobierno. La convocatoria formal de las elecciones aparecerá publicada mañana, martes, en el Boletín Oficial del Estado, de forma que los comicios se celebrarán el domingo 23 de julio, de acuerdo con los plazos que establece la ley. Espainiako hauteskundeak uztailaren 23an izango direla iragarri berri du Sánchezek, baina gaurkoan Euskal Herrian igarotako hauteskunde eguna izango dugu hizpide. Aipatu legez, EAJak behera egin du nabarmen eta EH Bilduk hazkunde handia izan du. Horren adibide da, EH Bildu nagusitu dela Gasteizen. Koalizio abertzalea lehen indarra da Gasteizen 7 zinegotzirekin. Bigarren indarra PSE dugu 6 zinegotzirekin, EAJak berriz zinegotzi bat galduko du eta laugarren indarra da PPren atzetik. Araban ordea gehiengo osoa galdu dute jeltzaleek eta sozialistek. Nerea Garziak xehetasun gehiago ditu Gasteiztik, aurrera Nerea. Arabako batzar nagusietan jeltzaleek 15 batzarkide eskuratu dituzte 2019an baino 2 gutxiago. EH Bilduk aldiz 2 ordezkari gehiago izango ditu, 14. PSE da 3. eta ordezkari bat galdu du, guztira 9 izango ditu eta PPrekin batzarkide kopuruan berdinduta izango da. Azkenik, Vox batzar nagusietan sartu da batzarkide batekin. Araba hobetu dugu. Hori da Eusko Alderdi Jeltzalearen kudeaketa. Hori da EAJ eredua. Hauteskundei dagokienez, Araban EAJak irabazi du batzar nagusietan, baina batzarkide kopuruan atzera egin du. EH Bilduk datuak hobetu ditu, 19 udalerritan irabazi ditu. Eta beraz, Gasteizen, Rocío Biterok Gorka Hurtaran ordezkatuko luke. Ez da hala Nerea? Arabako hiriburuan EH Bilduk irabazi du 7 aulkirekin, aulki bat irabazi du 2019ko hauteskundeekin alderatuta. Bigarrena PSE izan da 6 aulkirekin eta berdinduta daude PP 3. eta EAJ 4. EAJ lehenengo boteretik 4. pasatu da, aulki bat galdu du. Azkenik Elkarrekin Podemos 5. da eta aulki bat galdu du, guztira 2 izango ditu. EH Bilduk lortuko luke alkatetza Gasteizen, baina Arabako bestelako udalerrien emaitzak ere jakina ditugu. Nerea, konta iguzu. Arabako udalerriei dagokienez Laudion ere Bilduk irabazi du eta Omiaren eskutik izango dira itunak. Zuian 4. aldiz EH Bilduk irabazi du baita ere eta aipagarria da Oionen gertatutakoa, EH Bilduk 5 aulki lortu ditu. 2019an baino 2 gehiago. Azkenik Agurainen ere 7 aulki lortu ditu eta EAJak 1 galdu du.
PPek berriz Laguardian irabazi du, baina EAJak eta EH Bilduk aulki gehiago biltzen dituzte, eta azkenik PSEek Iruña Okan berriz gehien gozoa izango du. Eta Arabako hauteskundetako emaitzak aztertu baino lehen, igande eguerdian Gasteizen hilketa matxista baten berri eman zuen ertzaintzak. Hiriburuko aparta hotel batean agertu zen emakumearen gorpua indarkeria zantzuekin. Arratsaldean Guardia Zibilak Zaragozan atxilotu zuen ustezko hiltzailea. Nerea, zer gehiago dakigu? Gertakaria igande eguerdian izan zen eta aparta hotelaren zuzendaritzak ikerketa zabalik dagoenez ez du zehetasunik gehiago eman. Ertzaintzak adierazitako informazioaren arabera, gizona emakume haurdunaren bikotekide ohia zen eta urruntze agindua zuen. Indarkeria matxistaren barruan kokatu du hilketak ertzaintzak eta biktimarekin batera 3 urteko haurra zegoen. Igande arratsaldean Guardia Zibilak atxilotu zuen ustezko hiltzailea Zaragozan ibilgailu batean. Gauzak horrela, hau izango litzateke bigarren hilketa matxista Euskadin. Gasteizko alkateak Gorka Urtaranek bozeramaileen batzordea deitu du astelehen goizean eta elkarretaratzea antolatu dute. Arratsaldean berriz Gasteizko mugimendu feministak mobilizazioa antolatu du Andre Mari Zuriaren plaza arratsaldeko 7:00. Guztiz atzekabetuta gaude, Gasteizen izandako hilketa matxista honengatik. Helarazi nahi diet nire elkartasun eta babes osoa biktimaren familiari eta lagunei, eta beste alde batetik nire kondena hilketa honengatik eta gaitzespen irmoa indarkeria mota guztien aurrean. Bestaldetik, Gipuzkoako Batzar Nagusietarako zenbaketa amaituta EH Bildu da lehen indarra, 22 eserlekurekin gorakada oso handia eduki ondoren. EAJak 17 dauzka, PSEek 7, PPek 3 eta Elkarrekin Podemosek 2. Maialen Iriartek EH Bilduko aldungai nagusiak esan du Gipuzkoak erabaki duela gobernu aurrerakoi bat edukitzea eta Iriartek berak lideratuko duela gobernua eratzeko. Iriarte prest dago negoziazioetan hasteko. Gipuzkoak erabaki du gobernu aurrerakoi bat izatea. Euskal Herria Bilduren lidergoa izango duen gobernu aurrerakoi bat izatea eta nik neuk burutuko dudan gobernu bat izatea. Ez naiz nekatuko zorionak esaten eta eskerrik asko esaten. Emaitzak oso ona, gorakada nabarmena izan da, eta ni uste Donostiak esan dula behar diala beste modua politika iteko eta Donostia beste norabidean jarri beharra dagoela. Gizarteak hitzein du, eta azkenean herriak bozka ematen dunen, eta garbi dago, bozka eman dutenak ez dirala guk nahi genituen proportzioan izan, baina... Eta Gipuzkoatik Bizkaira. Boto guztiak zenbatuta EAJak 12 zinegotzi izango ditu Bilbon, EH Bilduk 6, PSEek 5, PPek 4 eta Elkarrekin Podemosek 2. Juan Mari Aburtok alde handiz irabazi du eta PSErekin gobernatzeko gai izateke biek akordioa berretsiz gero. Edonola ere EAJak behera egin du Bilbon eta Bizkaiko Batzar Nagusietan. Adi. Hauteskunde municipala baino gehiago gertatu da Hego Euskal Herrian. Gaur, ziklo aldaketa baten lehen urratsa eman da Hego Euskal Herrian. Ezker independentista Euskal Herri osoa kontuan hartuta lehen indar politikoa da. Euskal Herri osoan kontuan hartuta. Ez da inbeste, beste alderdi batzuek gora egin izana, baizik eta Eusko Alderdi Jeltzaleak behera egin duela. Eta aintzat hartu dugu. Alderdi sozialistak erakutsi du beste behin ere herrialde plural bat garela. Anitza garela, denona garela.
Aldiz, ezinezkoa zirudien Iruñean, UPN-eri aginteak kentzeko lehiatzea. Eskuin Espainia zaleari parez pare begiratze hutsa ere, zinezgaitza zen orain dela 4, 8, 12 edo 16 urteko hauteskundeetan. Aurten, inoiz baino gertuago izan du EH Bilduk UPN-eri aurre hartzea. Lehia oso estua izan baita bi indarren artean. Erregionalistek irabazi dituzte bozkak. Eta heldu den legealdian 9 zinegotzi izango dituzte, EH Bilduk aldiz 8 ordezkari lortu ditu Iruñeko udal hauteskundeetan, eta lehena izan da indar aurrerazaleen artean. Berresten dugu Euskal Herria Bildu gero eta funtsezkoa izango dela. Badago gehiengo aurrerakoia eta mira oso handia udalean, Iruñeko udalean. Beraz, hori oso gauza garbia esan duena. El Partido Socialista ha mantenido y ha consolidado su espacio político. Por lo tanto, es una valoración positiva. Pozik gaude, Nafarroan gaur berriro ere gehiengo progresista eta aurrerakoi eta anitza gertatu delako eta ez da gauza makala, oso garrantzitsua da. Titular argia hauteskunde gauena EAJ bera eta EH Bildu gora. Hala Bizkaia jeltzaleek euren nagusitasunari eutsi diote, baina batzar nagusietan 50.000 boto gutxiago jaso ditu EAJak eta hainbat alkatetza ere galduko ditu. Aiara Durreta lankideak xehetasun gehiago ditu. Joera argia agerian utzi dute hauteskunde hauek. EAJak bera egin du eta EH Bilduk berriz gora egin du. Hala ere Bizkaian oraindik orain jeltzaleak nagusitzen dira Bizkaiko batzar nagusietan zein Bilbon. Hori bai, batzar nagusietan jeltzaleek 50.000 boto gutxiago lortu dituzte. Hau da, bi batzarkide galdu dituzte eta kontrara EH Bilduk 5 gehiago lortu ditu, bozkeen 25% eskuratuta. Horiek horrela, ziurenik, Elizabete Etxanobe Unai Rementeriaren ordezkoa izango da. Izan ere, Etxanobek ez du arazorik izango aldun nagusia izateko PSeren babesarekin. Hamaika telebistak hauteskundeen saio berezia egin zuen atzo Naiz irratiarekin batera, eta solaskideen emaitzaren balorazioa aipatzekoa izan da. Hemen Eguzki Arteaga soziologoaren hitzak. Gauza asko esanak izan dira. Argi dagona da, naiz eta abstentzioa gorantza egin, EH Bildu gorantza egin duela, ez bakarri portzentaietan, baita boto kopuruetan ere bai, eta hori ikusten da lurralde guztietan. Bizkaiaren kasua hartzen badu, 15.000 boto irabazi ditu. Eta hori Bizkaia bezalako zonalde batean oso esanguratsua da. Horrek ahalbidetu dio, azken finean, udalerri berriak konkistatzearena, ikusiko da bigarren fase batean, negoziaketak zernolako emaitzak emango dituzten, eta zernolako paktuak eragingo dituzten, baina fondoko tendentzia baten aurrean gaude, eta horrek nahita nahiez gainontzeko alderdiengan ere eragina izango du, bereien estrategiak birplanteatu beharko dituzte, alderdi sozialistak botoa galdu ditu 4 probintzietan, eta etorkizunari begira, zeren berak daukagakoa, azken finean gobernagarritasunarena instituzio askotan, birplanteatu beharko du, segurazki ez da jarraian izango, baina hemendik 4 urterako bidea gaur egun hasiko da, eta horrek eragina edukiko duela inongo zalantzarik gabe. EH Bilduren kasuan eta Ezker Abertzaleari dagokionez jarraitu behar du orain arte garatu duen estrategiarekin, eta 3 printzipio dauzka. Bata da zentralitatea bilatzearena, bestea da gestioan eta gobernagarritasunean emaitzak lortzea eremu ezberdinetan, eta 3. da paktoak egiten jakitea, eta hori demostratu du bai Espainiako Kongresuan, bai Nafarroako parlamentuan, bai hainbat udalerritan, eta argi dagona da etorkizun nahiko oparoa aurkezten zaiola Ezker Abertzaleari. Estitxu Garaik EHUko ikerlariak ere bere iritzia emana izan zuen, emaitzen inguruan, eta hemen ditugu haren hitzak ikusi.
hauteskunde ziklo bati ekiten diogula, eta azkenean ikustea joerak nola finkatzen diren funtsezkoa dela, eta EH Bilduk oso indar posizio handi batetik ekiten dio datorren hauteskunde zikloari. Egia da, bihartik aurrera gehiago gongo garela paktuei begira, hurrengo hauteskundei begira baina nik uste dute joera hauek erakusten dutela, herri honetan, momentu honetan, hegemonia leian dagoela, eta hori da nik uste dute titular nagusia gaurko hauteskunde emaitzetatik pixkat marko orokorrera salto eginda. EH Bilduk egin duen apostu estrategikoan nabaria da, gero eta babes gehiago daukala, eta hor, hemendik aurrera, ikustekoa da EAJ nola kokatzen den bere marka berrindartzeko. Urte askotan zehar, EAJ nolabait babestu da kudeatzaile onaren markaren azpian, eta uste dut hor higadura handia jasotzen ari dela, aipatu ditugu ustelkeria kasuak, aipatu dugu Zaldibar, baina nik uste dut Osakidetzaren egoera eta biztanleek bertatik bertara ikus ditzaketen gauzak, eta naiz eta gero komunikabideetan markoa eta diskursoa beste modu batean finkatu jendeak bere eskutik ikus ditzakeenak, horiek noski kalte handia eragiten dutela, ezta? Nik uste dut gaur EH Bilduk badaukala zer ospatu, baina egia da, bazkenean EH Bilduren apostua hauteskunde hauetatik asko zarago doala, eta jarraitu beharko duela lanean, ez dauka zalantzarik hauteskunde emaitza hauen ostean EAJak ere berkokatzeko aleginak eta bi egingo dituela, eta ikusi duguen norgehiagoka bat, eta badirudi hau izan dela lehen atala, eta jarraituko dugu hurbiletik aurrerantzean datorren. Gipuzkoara itzuliz, EH Bilduk alkatetza lortu du Arrasaten. Beraz, hona hemen Maider Morras alkategaiaren adierazpenak. Maider Morras EH Bilduren alkategaia eta Laister Arrasateko alkate berria. Gabon? Gabon danoi. Eta zorionak? Eskerrik asko, mil esker. Pozik, emaitzarekin suposatzen dut? Oso pozik, oso unkitxuta eta gure komunidadia zoratzen. Esperotakoa da, aldaketa hori, jotatzen alkatetzan orain arte, aldaketa espero zenuten, aldaketa hau? Nire ikuspuntutik, zintzotasunez irabaztea baizan aukera bat. Gaurko geltokian kontsumo taldeetaz arituko gara, kontsumitzailea eta ekoizle. Maider Morras oso posi gauz. Hor bazen ez, kanpainan ikusi genuen, egun berean izan zen gainera EH Bilduren kanpainako ekitaldi nagusetako bat Arrasaten, EAJarena ere bai, plaza lehiatua zen, bi alderdientzat. Bai, oso lehiatua. Kanpainaren hasiera hemen izan zen, kotxea 200 metrotara, eta horrek bai zer esan handixea mutauen. Orduan esan zenuen, mitin hartan entzun genizun, iragarri zenuen, hau gertatuko zela? Bai, gure energia guztia 4 urtetan horretara joan da, herria hau berreskuratzera, eta herri honi bere biziko bizixa eta alaitxasuna ematera. Azken urtietan nahiko triste ibili garata. Eta Bizkaira salto eginez, galdako dugu EH Bilduk alkatetza lortu duen herrietako bat. Hemen dugu Inigo Hernando alkategaiaren lehen inpresioak. Oso pozik. Emaitzak oso onak direz, ikusten dugu zelan herriak babestu indaben, 4 urteetan indako lana, beraz, uste dut gau luze izango dela eta ospatzekoa. Espero zen duen nagusitasun hau? Bagenekien, goranzko joera bat egoala ez Galdakon bakarrik, baizik eta Bizkaian eta Euskal Herria osoan EH Bildutik, baina emaitzak oso onak ari dira izaten, beste herri batzuk ikusita bai, orduan postekoa. Zose somatzen gendun, baina gaurkoa itzela izan da. Nagusitasun hori behintzat finkatzen bada, baiestatzen bada, bakarrik gobernatzeko moduan egongo sarie, hori daukazue asmoa? Hori emaitzak jakin arte ez dakit zein da egontxe bertan zinegotzien banak eta hori, baina landabe bihartik aurrera jarraituko hitz egiten gobernuaratzeko, eta 4 urte hauetan egon garenok azbe, balorazio oso positiboa indot. Beraz, jarraituko gobernuaz 2019 hasitako proiektu hori finkatzen jarraitzeko eta etorkizunean aurrera egiteko. Eta Lekeitio izan da udalean EH Bilduren gehiengoa lortu duen Bizkaiko beste herrietako bat. Beraz hemen Ander Aldazabal alkategaiaren adierazpenak.
EH Bilduko alkategaia Ander Aldazabal da. Kaixo Gabon. Apa, Gabon. Eta zorionak. Eskerrik asko. Zorionak nekitar guztiari. Esperotakoak emaitzak? Esperotakoak ez. Pentsate gendu gara justu hau zala. Bai, asmua iraztekua. Honako diferentziakin, baina bai, asmua, baina, bueno, impresionant. Zerrizak egon da ben erantzuna. Oso bosek. Eta... Itzbarik. Ba, hitza beharko dituzu, ze Ander Aldazabal izango zara Lekeitioko alkate berria? Bai. Eta, bueno, kompromiso guztizaz, ilusio guztizaz, gogo guztizaz, kresto taldia dauka horretarako. Ikusi alantxek, herritarrak ikusia belantxek, gero aukeratu gaitu zelako, eta bante, besterik, hone ziarrentzia tokateta. Ba, Ander, behonda izuela, animo, eta izango duzu eta hemendik aurrera nahikoa lan, gaur bintzate aldela ospatu? Eso es, gaur celebra eta jartik aurrera, hasiko naia lantaldiak esortzen eta martxa. Oso ondo, mila esker, Gabon pasa? Baina, eskerrik asko zueri, agur. EH Bilduk hazkunde adierazgarria izan du instituzio guztietan, modu horretan Hego Euskal Herriko mapa politikoa itxuraldatuz. Hamaika telebistaren saio berezian ibilbide politiko berri honen balorazioak eman nahi izan zituen solaskideek. Hona hemen Jole Mendoza aholkulariaren adierazpenak. Nik gatuko nintzateke pixkat Arnaldok aipatu den ziklo politiko berri bat azten dela. Nik uste horrela dela. Gaurko hauteskundeak garrantzitsuak izan direla. EH Bilduk darama urte batzuk bide bati ekin ziola eta honek egiten duena da konfirmatu bide horri ez. Eta zentzu horretan usten dut, leheno inkuso hitzeiten ari ginena ez. EH Bildu bere bide honetan jarraituko badu, gero eta arazo gehiago izango ditu EAJak eta EH Bildu berriz aukera gehiago izango ditu ez. Beraz, irekitze zaigu eszenario politiko berri bat, ikusiko dugu ere aliantza hauekin zer gertatzen den, egia da, nik ez dut aurrikusten orain ezer drastikoa gertatu genik, hau da, izugarrizko aldaketa gertatu genik, baina bai iruditzen zait, eta lehen esaten genuenaren bidetik, urtera begira, batzuk hasiko direla pentsatzen, ez? Ze gertatu daiteken eta nola zegoeran aurkituko nahi zen ni eta nola hasi barnaiz posizionatzen, ez? Bereziki diot Alderdi Sozialistaren kasuan. Usten duten denbora batera toki bat topatuko beharko dula. Ez dut uste ora izango denik, hauteskunde orokorrak Espainiakoak hemendik gutxira dira eta ez dut aurrikusten, nik behintzat ez dut aurrikusten ezer aldaketa nagusirik gertatuko denik, ez? Baina, bueno, nik bai iruditzen zait EH Bildurentzako izugarri emaitza ona direla, esaten genuen bezala, egia da abstentzio dela, baina EH Bilduk igo egin duela bozka kopuruetan ere, eta zalantzari gabe AJak kalte handia jaso du, eta, bueno, ikusiko dugu kalte hori nola kudeatzen duen, ez? Baina, hemendik aurrera, uste dut aukera oso interesgarriak irekitzen direla, aspaldian agian ikusi ez genuen herri panorama politiko desberdin bateko herri batekin topatzeko. Bilbon EAJak irabazi du eta Juan Mari Aburto izango da alkatea 3. Inkestek gehiengo osoaren atarian gelditzear zeudela jeltzaleak esan arren, 2 zinegotzi galdu dituzte hiriburuan. Aiarakote guzu gehiago. Berrirore aginte makila EAJak izango du Bilbon. 3. Jaumari Aburto Bizkaiko hiriburuko alkatea izango da. Beraz, jeltzaleek nagusitasuna mantendu dute Bilbon. Hori bai, inkestek zioten gehiengo osotik zegoela Juan Mari Aburto, baina azkenean 2 zinegotzi galdu dituzte eta 12 lortu dituzte. Bigarren indarra bestalde EH Bildu izan da 6 zinegotzirekin eta jarraitzen dio 3. indarra PS dena 5 zinegotzirekin. Ondoren PP dago 4 zinegotzirekin eta azkenengo indarra berriz Elkarrekin Podemos da 2 zinegotzirekin. Baina horiek horrela, Juan Mari Aburto berrirore Bilboko alkatea izango da. Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko diogu orain gaurkoan, Ion Antza analista politikoarekin egin dugu hitzordua. Amabiterriak pasata heldu zaigu eguneko elkarrizketari heltzeko unea eta gaurko honetan atzoko hauteskundei erreparatzea egokitzen zaigu eta horren analisia egiteko hemen dugu gurekin Ion Antza, ondo etorri.
gurera. Eta tira ez, albiste nagusia bada nola Euskal Herria Bildu bozketan gailendu egin zaion EAJ-ari, titular horrekin adoz eta hori da hauteskunde hauetako titularra? Hauteskundetakoa, bai, ez da. Nik uste dut, titular bezalarik esango nukena dela, aldatzen ari den herri bat, aldatzen ari den gizarte bat, eta uste dut, hauteskunde emaitza direla izebergaren punta. Nik uste dut, badagoela, iaia Euskal geografia osoan zeren. Euskal Herria Bilduren garaipena geografikoa eta territoriala ere bada. Euskal Herria Bilduk irabazi du Oionen, irabazi du Galdakaon, irabazi du Bakion, irabazi du Gasteizen, irabazi du Errenterian, irabazi du Tafallan, adibidez, irabazi du oso geografia zabal batean, ezta? Eta hor badago nolabaiteko belaunaldi bat, aurrerakoia dena, euskal hiztuna dena edo euskal hiztuna izan nahi duena, politikak ezkerretik ulertzen dituena, nazio sentimentua badaukana, gehiago gutxiago, iruditzen zait Euskal Herria, edo Euskal Herrian zati handi bat, bentzak izartzea zati handi bat, bide horretan doala, ezta? Eta kudeaketa eredu bat, pixka bat PNV-ek eta Alderdi Sozialistak batera, batez ere PNV-ek daukana zera, kudeaketa eredu oso bat nolabait aldatzearen alde dagoela. Eta iruditzen zait, hauteskundeak beste pauso bat eman dutela, aldaketa geldo, baina seguru horren bidean, ezta? Eta ikusten dugu Euskal Herriko mapa hori ez, koloretan ageri zaigunean ez, nolako aldaketa, hori agian esaten duzunearen hildotik ez, territoriala ere eman den, eta hori ez, mapa aldatu eginda, mapa politiko aldatu eginda, zer gertatu zaioa jotari edo? EAJak begira, 2008ko uztailaren 12an, hauteskunde autonomikoetan, EAJ galdu zituen 50.000 boto. Eta momentu hartan, klaro, 50.000 boto galdu zituen, baina parlamentari berriak lortu zituen, eta geratu zen pixka difuminatuta, ezta? Baina 50.000 boto galdu zituen. Eta aldi berean Euskal Herria Bilduk botoak irabazi zituen, ez? Orduan, hori esan egin hori joera bat da, pandemia egoera batean gertatu den zerbait da, hor gelditu zen, ezta? Kontua da, pandemia garaitik ona, beste bat gauza gertatu direla, kudeaketari lotuak, baina gauzak egiteko modu bati lotuak ere, ezta? Eta nolabait, Eusko Alderdi Jeltzaleak osakidetzan, beste gai askotan, gauzak egiteko daukan modu horrek, momentu honetan sortzen du ezin egon bat, gizartearen sektore gero eta handiago batzuetan, ezta? Orduan, iruditzen zait, 50.000 boto galtzetik, iaia 100.000 boto galtzera pasa dela, iruditzen zait hor mezu oso garria dagoela, nik uste Ortuzarrek ondo interpretatu zuela atzo, bere adierazpenetan hori, eta gainera nik uste dut prestatua zituela, zeren nik uste dut norbaitek baldin bazekien hori gertatuko zela, uste dut Ortuzar berazala. Beraz, EAJaren joera hori, alegia gizarteko sektore batzuk EAJaren kudeaketari bizkarra ematea, horrek ez du esan nahi, zehazki EH Bilduri botu eman diotenik, baizik bizkarra eman diotela, ez dutela babestu, abstentziora jo dutela, ezta? Hor mezu oso garbitan nabarmen bat dago, neke zentzu garbiak dituela kudeaketa eredu horrek, ezta? Bai, izan ere ez jakina zela zenbaterako eragina izan zezakeen esaterako Jaurlaritzako kudeaketa batek, udal eta foru hauteskundeetan, baina badirudi bai eragina izan duela, hainbatean bada ere, beraz abisu larria ez, aipatzen zuen Ortuzarrek berak, abstentzioa, nolako ez, abisua da, edo zer mugitu dezake hor barruan. Bai, Jaurlaritza da, ez, baina instituzio guztietan daukate akordioa Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak. Eta hori ere bada politika egiteko modu bat. Alegia, instituzio guztiak banatzeko eta trukatzeko ez du inportan doain edo Eusko Jaurlaritza. Berdin tratatzen dituzte instituzio guztiak. Ez du inportan doain Euskal Herria Bildu lehenengo indarra izan da. Euskal Herria Bildu kentzeko EAJak eta Alderdi Sozialistak akordio bat egitea, edo Jaurlaritzan egiten diren politikak, ezta? Eta hori da gauzak egiteko modu bat, lehen esan dudan bezala. Ez da bakarrik erabakiak, ez da bakarrik erabaki politika publiko konkretuen ondorioak. Da ere, nola ulertzen dugun politika egiteko modua bera. Eta noran zoan euskal gizartea, zen norabideetan tiratzen ari diren, nora jotzen ari diren. Eta iruditzen zait, gauzak egiteko modu horri emendakin handi bat jarri zaiola, ezta?
ez gainera aipatu lehentxeago ez abstentzioa bera Ortuzarrek ere ez aipatu egin zuen, Hego Euskal Herrian zer nolako lerroburuak utzi ditu? Bueno, beti egiten dugu galdera alderantziz, ez? Edo betzat alderdiek egiten dute eta esaten da. Eske, abstentzioa kalte egin digu. Ez? Eta esan barena da guk egin diogu abstentzioaren mesede. Ez? Abstentzioa erabaki legitimo bada. Eta kitxo. Jendea abstenitu daiteke, eskubidea duka abstentziora jotzeko eta abstentzio horrek bere baitan abstentziori oso politikoa izan daiteke. Ez dago inun arazorik. Orduan, garbi dago Euskal Herria Bilduri abstentzioak ez diola eragiten. Alegia, bai 2020ko hauteskundeetan eta bai orain, abstentzioak gora egin arren, EH Bilduk botuak igo ditu ere. Ez ditu igo modu absolutuan botu gehiegi. Ez, ba, ego ditu, ezak izan izan diren, 15.000, 17.000, hor zuen jakingo duzue, baina erlatiboki bai, alegia, abstentzioa gora eta EH Bildu ere gora. Ez da, beraz, garbi dago, abstenitzen ari direnak, beste alderdietako boto emaileak direla, edo beste alderdi botoa eman dietenak. Ez da, beraz, sistema hori dago zalantzan. Bai, eta ikusi behar da, EH Bilduk alternatiba bihurtzen den. Badirudi aukerak dituela, badirudi alternatiba izateko gero eta gertuago egon daitekeela, baina oraindik ez da gertatu. Bai, ez, horrek badu etorkizunera begira jartzeko, ez, beharra sentzu horretan. Eta horrekin lotuta ez, hasieran ere aipatzen zenuen apur bat ez, nola ikusten gabiltzan aldaketak direla jartzen, gabiltzala jartzen ez, mai gainean, ala zitziten zuen atzo Otegik ere, ziklo baten aldaketa iritsi dela orain. Zer suposatu dezak, ez dakit asko ere azte dira egiten kabalak Eusko Jaurlaritzako hauteskundei begira, ezin daiteke bere horretan ez maitzarik estrapolatu, baina tira ez hor bada zer jokoan. Bai, nik uste, Arnaldo Otegiri atzo gertatu zitzaiola, hauteskunde gauetako euforia eta mozkorraldi emozional horretan gertatzen dena batzu. Eta nik uste dut, importantea dela irabazen duzunean nola jokatzen duzun, zer transmititzen duzun, ezta? Eta nik uste ulertzen ditut emozio horiek, uste garaipen politiko oso handia edukizuela Euskal Herria Bilduk. Gero beste kontua da, tonoa noraino igotzen dugun eta noraino ez. Orduan, ez dakit asmatu zen hori esaten. Gero, ziklo aldaketarekin ados nago, baina nire ustez ziklo aldaketa lehenagoti dator. Osea, ikusten ari gera ziklo aldaketa baten ondorioa. Bai, eta nire ustez hau importantea da ulertzea. Zikloak ez dira aldatzen hauteskundeetan. Hauteskundeak dira gizarteko aldaketen isla bat. Eta gainera, eta ez beti esan dut, isla hori etortzen da, agian ez momentuan. Nik uste dut, hauteskunde maitzabek moz gelditzen direla. Moz gelditzen dira, benetan, nik uste dut, gizartean dagoen ezin egona edo dagoen ikuspegia, oraindik ere ez dago guztiz islatua sistema politikoan. Oran, ziklo aldaketa hori, ja lehendik datorrena, ondoen ulertzen duen alderdi politikoak edo indar politikoak etorkizuna irabazita dauk. Eta uste dut hori izan daitekeela EH Bildu, momentu horretan EH Bildu dagoelako ondoen posizionatua, baina besteak ere ez dira lo geldituko eta saiatuko dira gako berri horietara egokitzen. Bestelako foku txiki bat ere PPren gainean egon daitekela esan genezake ez, eta nire emaitzak hobetu egin ditu bere horretan orokorrean, eta badute hainbat lekutan giltza ez, EAJ-ari gobernuak eman, ala ez emateko. Bai, Alderdi Popularra atzo arte euskal sistema politikotik kanpo zegoen. Atzo sartu egin zen euskal sistema politikoan berriro, sartu egin zen. Eta horrek arazo handia sortzen dizkio, batez ere Euskal Alderdi Jeltzaleari, baita Alderdi Sozialistari ere, baina Alderdi Sozialista joko gehiago dauka. Hemen ze gertatu daiteke, hauteskunde daude uztailaren 23an, bai, Espainian, eta claro, hortik ateratzen denak, momentu batean Euskal Alderdi Jeltzaleak gaitasun eduki dezakelako Alderdi Popularrarekin akordioak egiteko Madrilen, iraganean egin izan dituen bezala. Baina hori egiten baldin badu, Alderdi Sozialistarekin hemen dituen akordioak guztiz zalantzan geldituko zaizkio. Eta hori baino lehenago, Espainiako hauteskunde kanpaina baten erdian, erabaki behar du Alderdi Popularraren babesak jaso nahi dituen Durangon, adibidez, edo Gipuzkoako Foru Aldundian adibidez. Eta iruditzen zait osataka estua jartzen duela, eta Alderdi Popularra noski Euskal Herrian gozatzen ari da
politikoki, zeren oso posizio erosoan eta atseginean kokatu da, ezta? Ez ikusi beharko dugu beraz, EAJak zer nolako, ez da giden boterea itzaz, zer nolako protagonismoa eman gura dionez, izan ere hor titularrak izan daitezkez nola PPri esker irabazten dituen, hainbat erakunde PNV-ek eta ez dakit hori zenbaterainoko kaltea egin aldion. Hor, badakiguna da, erabakioek hartzen dituzten momentuan, alderdi sozialistak eta alderdi popularrak edukiko duten lehentasuna, izango dela uztailean 23ko hauteskunde erronka. Orduan, horren arabera hartuko dituzte erabakiak euskal instituzioetako aliantze begira. Eta EAJaren lehentasuna izango da udaberriko hauteskunde autonomikoak. Beraz, bi lehentasuna horietatik abiatuta hartuko dituzte aliantza erabakiak. Esan dugulen agian Otegi berotu zela pixkat, agian Egibar ere. Esan zuenean aurkeztu egingo zela Euskal Alderdi Jeltzalea Gipuzkoako Foru Aldundia eramatera, baina jakinda zer datorren, ze egutegi elektoral datorren ondoren, nik ez dakit erabaki prudenten izango litzakeen Euskal Alderdi Jeltzalearen aldetik. Gainera izan daiteke ere garaia EAJak ez PSerekin dituen aliantza horiek birplanteatzeko edo agian ikusten gabiltza nola dagoeneko ez dion ematen beti formula horrekin gobernatzeko. Bai, kontua ze alternatiba ditu. Claro, EAJak eraiki du aliantza sistema sendo bat, Eusko Autonomia Erkidegoan, baina aliantza sistema horrek ahuldadeak erakusten dituen momentuan, EAJ alternatiba gutxirekin gelditzen da. Esan nahi dut. Noski Euskal Alderdi Jeltzaleak jarraitu nahiko duela alderdi sozialistaren daukan aliantza horretan beste alternatibarik ez daukalako. Hemen galdera da, alderdi sozialistak jarraitu nahi du, alegia jarraitu nahi du hori akordio orokor bezala ulertzen, edo erabili nahi du hauteskundeek eman dioten zentralidadea. Zeren egia da, Eneka Andueza izan zen beste euforiko testosteronikoietako bat atzu, ez da oso euforiko atera zen. Baina egia da, alderdi sozialistak zentralidade politikoa dauka, alderdi sozialistaren eskuetan egon daiteke hurrengo Bizkaiko foru diputatu nagusia Iker Casanova izatea. Adibidez, Euskal Alderdi sozialistaren eskutan egon daitezke gauza pila bat, eta momentu batean Gasteizko udala da alderdi sozialistak lortu dezaken instituziorik handiena, eta hor daukan, badirudi daukan aukera bakarra dela PPrekin eta EAJarekin lortzea. Ikusiko dugu hori nola eskontzen den uztailean 23ko hauteskunde kanpaina baten erdian PPrekin batera. Ez da, badago beste aukera bat, eta da, Euskal Herria Bilduk, alderdi sozialistak eta Podemosek Gasteizen akordio bat egitea. Eta gian akordio horren emaitza izan daiteke alderdi sozialistako alkatea. Ez da, hau guztiz improbablea da, ez dut nahi, inor pentsatzea hori gertatuko denik. Orain, posibilidade aritmetiko hori badagoela, bai, eta alderdi sozialistak berak ere erabaki beharko du. Nik jokatu nahi dut ditudan kartekin, edo jarraituko dut Euskal Alderdi Jeltzalearen babespean nolabait bigarren indarra izaten bere akordio guztietan, ez da? Pilotagian EAJaren gainean egon baino berreskuratu dezakete edo halako zerbait, eta tira aipatu gulen tarteka nola gaur bertan egin duen iragarpena Pedro Sánchezek, estatuko hauteskundeak uztailaren 23ra aurreratzekoak ikusitu nolako emaitzak izan diren Espainiako estatuko bestelako lurraldeetan, zer uzten du agerian aurrerapen honek? Bai, nik uste dut Pedro Sánchezek arrakasta edukitzeko aukerak gaur dira 10%. Hor dago realitatea. Gero, maniobra izugarri askar egin du beti bezala, ekimen politikoa hartu du berehala beti egiten duen bezala, zentzu horretan iruditzen zait Pedro Sánchez oso asko gutxietsi izan degula, iruditzen zait oso politiko inteligente eta oso ondo manejatzen ari den politikari badela, beste gauza bada epe luzerako estrategiari daukan, ikusten ez, baina motzean oso ondo mugitzena. Nere iritzia da, hau hain azkar egin izanak adierazten dola berak lehenagotik ja hau pentsatuta zokala. Alegia, kalkulu guztiak eginda, eta nik uste bai lortzen duela ekimen politiko hartzea, bai lortzen duela autonomia erkidegoetan eta udaletan egingo diren akordio guztiak kondizionatzea, kanpaina elektoral baten erdian egingo direlako,
esan dugun bezala, baina ustez badago hirugarren puntu bat, eta da, bere ezkerretara dagoen espazio hori dagoen bezala egonda, iruditzen zaite PSOEk egiten duen apostua dela, botoa konzentratzea bere inguruan. Alegia, momentu enten Pedro Sánchezek oso esperantza gutxi dauka Yolanda Díezen proiektuarengan, eta are gehiago. Oportunitatea ikusi du, hor egon daitekeen jende hori guztia, erakartzeko zergatik aurrean PP eta Vox izango dituelako. Eta nik uste hori dela bere jokaldia. Esaten dizut, 110% posibilitatearekin. Berak kalkulatuko zuen, udazkenen arte itxoitea ere okerragoa izango zela. Bai, ez, agian gehiago polarizatzen bada, ez, egoera aukera gehiago izan aldituela. Hori da, ez, nik uste dut, konfrontazioa lima edo Sánchez edo Vox, PP Vox, hor Sánchezek boto asko pilatzeko esperantza eduki dezake. Nik uste dut, jokoa hori dela. Aipatu duzu ez, zer nola geratu den edo hitzera eman da ez, Mas País eta tira ez, inguruko alderdi horiek hemen ere, zer gertatu da Elkarrekin Podemosekin, izan ere, bueno, berantzako joera hori berretsi eginda. Bai, nire ustez, albiste txarra da Euskal Sistema Politikoan, ezker federalista hori, hain baju egotea. Zergatik, horrek alternantzia kombinazioak gutxitu egiten dituelako. Garbi esan da, ezta? Durangoko adibidea nik uste oso garbia dela, baina ez Durangokoa bakarrik, nik uste orokorki aipatu dezakegula, espazio horrek indar errelevante eukitzea ona dela aldaketak egon ahal izateko, ez? Gero gertatzen dena da, ezin dela egin politika, eta nik uste hori irakutsiela, Euskal Herrian ezin da egin politika Espainiako markoetatik. Eta hau bere gordintasun osoan esan behar da. Eta nik uste dut, Elkarrekin Podemosek azken bi urte hauetan, daramala politika egiten Espainiar begirada batekin. Eta oso gogorra da horrela, zetan eske horrela da. Zentratzen dituzuna zure mezuak ikastolen kontra, euskeraren perfilen kontra, eta esan nahi dut, eukidezakezu jende bat horrekin adoz dagoena, zilegia da ideologikoki horri kritika bat egitea eta beste bide batzuk planteatzea, baina egin duten modua, horrek adierazten du ez direla hemengo errealitatetik pentsatzen ari politika. Eta horrek ezin du emaitza honek eman Euskal Herrian. Ez da, orduan, hausnarketa hortik egin behar da. Gero egia da, estatu mailan, emaitza txarrak izan direla oroar, beraz, logikoa zan hemen ere beherakada hori edukitzea, ez da? Eta tira, hasieran aipatu dugunari helduta ez nola Euskal Herria bildu hainbat eta hainbat tokitan gailendu egin zaion bestelako alderdiei, lurraldei begira justu ez, Gasteizko aukera batzuk bota dituzu lehenago jon, baina tira ez, bada deigarria nola Euskal Herria bildu gailendu egin zaien gainerako alderdiei Gasteizen bertan zerren erakusle edo zerrez, Gasteiztarren zer argazki uzten du honek mahai gainean. Bueno, nik uste dut, eraldaketa aipatu dugu lehen, eta aldaketa, dituzak Gasteiz adibide perfektua dela, ezta? Gasteizen ze aldaketak eman diren azken hamarkadetan, denbora daramago esaten, nik uste dut 2011an Bilduk sekulako kolpea eman zuela Gasteizen, 6 zinegotzi atera zituela, eta hori kontsolidatzen joan den errealitate bat izan da. Eta orain, 4 alderdi egon direnea jokoan, hori, 4 betako edonork irabazi ezak, eta EH Bildu atera da aurretik, baino badagoelako ja hirian jende asko 23.000 boto atera ditu Euskal Herria Bilduk Gasteizen, izugarrizko emaitza da, eta gero gainontzeko kombinazioak ondo atera direz, J berantz eta hautagaiarekin asmatu ez, alderdi populara eta alderdi sozialisten artean botoa banatu da, beraz, buru atera du, eta lehenengo indarra baino ez da geratu ziteken hirugarren. Eta hala ere, berdina esaten jarraitu beharko genuke. Ze aldaketa suposatzen duen Gasteizen, 2011-2019-2023an nola dagoen konsolitatua espazio hori, ezker soberanistaren espazio handi hori, eta horrek adierazten du, lehen esandakoa, Euskal gizartean, ematen ari aldaketa sakonekoa, motela dela, baino sakonekoa dela. Euskal Herria Bilduen atzetik soilik ez, PSE eta PPren atzetik eratu da EAJ urtaran kentza ez da ideia hona izan? Garbi dago ez, urtaranen politikekin oso kritikoak izan gaitezke, ni naiz, baina urtaranek ez zuen sortzen bereziki kontrakotasun handirik, edo ez nahiko, zera zen, ez da?
eta aldiz hemen aldaketa hori, ez da ulertu. Lehenik eta ben alkatea den bat kentzea, eta agian, segurazki Gasteiztar batzuk ulertu dute hori alderdi barruko problema batzuk trasladatu direla nolabait Gasteizeko instituzioetara, ezta? Eta hori nik uste zigortu egin dutela. Eta horretaz apartez, batzar nagusiei begira, bada horre albiste honik edo... Bueno, batzuntzat honak bestentzat txarrak dira, ez? Euskal Herria Bilduk Arabaren kasuan lehenengo indar municipala izan da, foraletan ez, foraletan EAJan oso tarte gutxiarekin, ordan albiste hona izango litzateke, lehia bat egotea, ez da? Nik uste beti dela ona lehiak egotea. Gero, Bizkaian hitz egiten ari ginen EAJaren gehiengo oso bat iguruz. Bizkaian 50.000 boto baldu ditu Euskal Alderdi Jeltzaleak. Hori, sekulako, kolpe horren dimensioa, hain da hundia, iruditzen zait, ondo aztertu arkola, Bizkaian bertan ere, ez da, inexpugnablea zen eremu batean, EAJak hegemonia kulturala, politikoa zeukan eremu batean, Euskal Herria Bilduk 10 batzarkidetik 15 pasa da, eta momentu horretan lehen esan dugun bezala, zenbakiek ematen dute. Iker Casanova foru diputatu, ez da gertatuko, ez dirudi, baina ematen dute, ez? Eta gero, Gipuzkoako kasua. Eta Gipuzkoako kasuan, EH Bilduk nabarmen irabazi dizkio hauteskundeak EAJari, horrez dago inongo zerarik, Podemosek oso emaitza txarratera du, beraz, batuketa hori desenpatatzen du Alderdi Popularrak. Eta Alderdi Popularrak Gipuzkoan, EAJ, diputatu nagusi jartzea EH Bildurekiko alde handiz atzean geratu denean EAJ, iruditzen zait, Joseba Egibarrek ondo pentsatu beharko dituela atzo entzituen adierazpenak. Bai ez, Gipuzkoan gainera gero hiriburura begira Donostian ere Euskal Herria Bildu, ez, nahiz eta bigarren indarra izan oso gertu geratu da EAJ-gatik. Bai, Donostian ezin egun handia zegoen EAJ-arekin, ez da. Eta Eneko Goiak lehenengo legegintzaldia erraz eta ondo bete eta pasa zuen, bigarren honetan hasi arazo handiagoak izaten, baina batez ere azkeneko hilabete hauetan, urte honetan, ikusi dugu Donostiako, ez da EAJ-aren kontrako mugimendu bat, da hiri eredu baten kontrako mugimendu bat. Eta donostiarrak arrotzak sentitzen dira bere herrian, ez gero eta gehiago, eta horren erantzule egiten dute Donostiako alkatea. Eta horren, klaro, kombinazio hori daukazunean, bastante egin du Goiak azkenean salbatzen, hauteskundeak, ustetenek ikusten genuela lehenengo indar gedituko zela, baina egunean zehar botazioa nola zigoazen ikusita, momentu batean baino gehiagotan, 2011ko irudi hura etorri zitzaion burura bati baino gehiago hori Donostian, ezta? Joan Carlos Izagirrek irabazi zuen urte hartakoa, ezta? Beraz, benetan Donostian zalantzan dagoena ez da EAJ bera da, hiria ulertzeko modu bat. Bai ez, eta hiria ulertzeko modu ez, Bilbon ez da ez usteko handirik izan, baina bai tira ez, lehenengo aldiz Euskal Herria Bildu pesen aurretik geratu da, eta lortu ditu emaitza batzuk espero ez zituztenak, ez da gian Euskal Herria Bilduko, Euskal Herria Bildu Bilboko jendeak ez da ere horre jaia izango zen. Bai, pentsatzen dut. Bueno, nik urtea, demora bat esaten, Bilbon zenbakiek ematen dutela. Baldin eta nola egiten diren gauzak, ezkerrak Bilbo gobernatu dezakela, nik horretan sinisten dut. Beti begiratzen didate, martziano bat bezala, baina nik sinisten dut. Baina, egin behar dena da, Bilbotik egin politika, errealitate gertuko horretatik, ezta? Eta gian, emaitza honek lagundu dezala ikusten, agian, segunetan nola planteatzen diren gauza, momentu batean, EAJ-ari ere aurre egin altzare, noski oso zaila da, ezta? Baina begira, Santurtzin, Portugaleten, Sestaon, euneko 9 igo da EH Bildu, Getxon igoera izugarria, Basaurin igoera handia, Erandion, Leioan ingurune horretan guztian, Bilboa handia ditzen den horretan guztian, EH Bilduk emaitza hobekuntza oso handia eduki du. Eta hori da, nolait, Euskal Mendebalde horretan, Mendebaldeko eremu horretan, eta horrek egitzen badugu Gasteizekoa, pixkat Mendebaldea baino hegoaldean, beste eremu batean kokatzen dena, baina Laudioko emaitza, inguru hori guztia aztertzen balin badugu, horrek ikusten dugu EH Bilduk azkeneko urteetan egin duten politiketan badagoela
aldaketa bat ondoren gizartearen erantzunari dagokionean. Hipotesi bezala jarri esakegu, ezkerreko gobernuak sustatu izana Madrilen, edo beste faktore asko. Eta EAJaren nekea ere, hor batzen dira bi gauzak. Baina Bilboko emaitza hori ulertu behar da, metropoli osoan ematen ari diren emaitza batzuen barruan. Eta lurraldez aldatuta, Nafarroan ikusiko aldugu hiriburuan Iruñean hasiron alkate? Bueno, hauetan ez bada, urrengo eta ez badirudi joera hortik doala. Iruditzen zait, Pedro Sánchezen iragarpen honek, ustanen 23ko hauteskundeetako iragarpen honek, zaildu egiten duela, ekainaren 17an hasiren alkate izatea. Horrek ez du esan nahi, eta ari garela hipotesia botatzen ez da, ez du esan nahi, hor dago, zentsura mozioaren aukera legegintzaldian zehar, hor dago, Lizarran gertatu zen. Aurreko legegintzaldian, UPN-ek entzeko, elkartu ziren besteak, eta EH Bildu jarri zen ez da, orduan, iruditzen zait, ekainan 17an ja, PSN-eren eskuetan dagoenez, kanpaina elektoral baten erdian, Sánchezek EH Bilduri alkatetza ematea Iruñean, negozio txarra gala. Zaidi hor, hasian egiten ziren kabalekin ez da Pedro Sánchez zelako eragina izan zezaken edez, nahikoa aldatu badela panorama azken iragarpen honekin. Hori da, ez, eta eragingo dio guztiari, akordio guztie, baino, Iruñakoaren ikusten berezik. Bai, ez dela ere badirudi Foru Erkidegoaren gidaritzan txibite bera mantendu ahal izango dela, hor ere ez, paktutarako bada tarterik, baina tira. Bai, gehiengo osoa lortzeko EH Bilduren beharra dago. Eta hor zer da gertatu dena, geroa bai berantz doa, eta hori ere joera sekularra, beraz joera nabarmena dauka, EH Bildu gorantz dator, poliki, baina gorantz, eta, indar harreman horrek, pixat urduri ere jartzen du txibitez, EH Bildu ja oso gertu dauka alderdi sozialistak, ez? Denan, txibite berak aipatu duen bezala, Navarra suma osatzen zuten alderdiak jetxi egin dira, ez, beraz, eredu hori, alegia PSN-eren eredu hori, gobernantza eredu hori, azkenean politikoki indartuta atera dela Nafarroan, EH Bilduren babesa edukitzearekin ez da ezer erori, Nafarroak hor jarraitzen du, alderdi sozialistak hor jarraitzen du, milaka boto gutxi batzu galdu dituzte, baina guztiz bideragarria da txibiteren proiektua, ez da? Bai, ez justu Espainiara begira ere ez esaten zen agian Euskal Herria Bildu bultzatutako akordio horiek kalte egin ahal ziela gero atzoko hauteskundeetan, baina ikusi da hori horrela ez dela izan, eta tira ez, orain iaia espero gabe edo eta beste batzuk agian esperota berriz ere ez, kanpainan sartu gara Pedro Sánchezen gaurko iragarpenarekin, zer nolako aurreikuspenak egin alditugu, ez, datorrenari begira, joerak edo ez dakinik. Bai, azteko, ulertu behar da, alderdi sozialistak boto batzu galdu dituela, uste 100.000 bat boto galdu dituela, hauteskunde municipaletan, ez da ikaragarrizko ekatomea, ikusi eta 2009 Sánchez oso goian zegoela, eta zeuden zerak, baina Voxek igoera handia izan du, alderdi popular asko sendotu da, iruditzen zait, joerak momentu honetan hor daudela, ez da? Aurreikuspenak lehen esan dudana, ez nik uste Sánchezen aukerak momentu honetan txikiak dira, baina dituen aukera guztiak pasatzen dira, boto konzentrazio bat egitetik, alderdi populararen nolabait irabazi edo oso gertu egotetik, eta gero babes batzuk lortzea, babes periferiko batzuk, gehiengo oso bati begira, baina Sánchezetik ezkerrera dagoen eremua, eta igual fallatu egiten eta aurreikuspenean, ikusten da txikituta. Mas Madridek galdu ditu sekulako boto pila, bai, ezeran udala hauteskundeetan, hauteskunde autonomikoetan Madrilen mantendu dira alderdi sozialistan aldetik, baina ez dute inunga aurrera pausurik eman, nahiz eta Podemos erori egin den. Orduan, espazio horrek osotasunean indarra handia galdu du. Iruditzen zait, hor dago oso gogorra daukala Pedro Sánchezek, baina ausarta da, ausardiaz jokatzen du, eta ikusiko du, nik uste daukan guztia hor dago bat bota du, eta nik hiltzat ezin da eman, sauneko 10ko bizitzari aitortu hartzaio eta ikusiko dugu.
Bai, ez, beraz, esan duzu bezala ikusi beharko dugu, beraz, ziurrenik ez hartuko dugu tartea, hainbeste alditan ontaz hitz egiteko, mi esker Jon gaur gurekin izatearren. Eta horrela iritsi gara albiste geren bukaerara, besterik ez guretik, horik izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzun aldiro 11 puntu sekretarian daudela eskuragarri, gero arte izan.